Fernando Prado Gotzainak gutun pastorala idatzi du migrazioaren inguruan. Arrotz nintzen eta etxean hartu nindu zuen goiburupean. Elizbarrutiko Kristau elkarteari errealitate honi egiz, karitatez eta erantzungizunez begiratzeko gonbitea egiten dio. Migratzaile bakoitza ez da ez zifra, ez eta arazo bat, aurpegi konkretu bat, istorio bat eta galdizkari zaigun duintasuna baizik. Idatzi osoa gure Elizbarrutiko webgunean aurkituko duzu. Gure Elizbarrutia, 2 urtetan bakarrik Espainiako Eliz erakunde gardenen artean kokatu da. Info partidipaz zigiluan 100% puntuazio eskuratuta. Aintzat espenak, Eliz erakundeen web horrietan argitaratutako informazioaren kalitatea, erabilerreztasuna eta gardentasuna aztertzen ditu. Urkoa Fundazioak Caritas Gipuzkoaren eskutik jaiotako irabazi asmorik gabeko erakundeak 2026ko Arizmendiarreta saria jaso du. Marta Alvarez de Arkaia Urkoako presidentea jaso zuen saria. Arizmendiarreta sariak enpresaren eredu inklusibo parte hartzailea sustatzeko eta eredu horren balio eta kudeaketa praktiken aplikazioan nabarmentzen diren erakundeak aitortzeko sortu zen.